hartuta, Gorka Santestebanekin, Kulturzast. Kaixo, gabon guztiei eta ongi etorri beste saio batetara, beste Kulturzaz podcastentako, beste saio batetara. Ilabeteko 3. igandean, gaueko 9:00, hementxe kultura hartuta, gonbidatu bat hartuta. Bueno, udaberrian aspaldi hasi ginen eta maiatzean izan ditugu ekaitzak eta bestelako gauza batzuk eta hementxe gara. Bueno, gaurko gonbidatua hemen irratian askotan egon da. Hainbat urtetan, gure lankide Joara Izpurakin, baina egia aitzaten bezuet, nire lehen aldia da, Martin Aramendirekin solasean ibiliko nintzera, osea, a ber, zer moduz izaten elementxe biok. Gai asko landuko ditugu, batetik, Atango Riaz, Atango Giroaz Nolagon, bestetik euskeraz eta badakizuenez UEMako lehendakaria da eta horre inguruan UEMA zer dan, eta azkenik betianik ukideten grina da Martin Garai baten bertso epaile izan zen eta nola epaiten den bertso bat. Urrek urten hemen daukegu Euskal Herriko txapelketa nagusia. Barkatu, Martinezetik eta urten, hau urten, udazkenen. Beraz, astera guaz. Eta hitzaren ardatza. Kulturzast. Esan bezala, gaurko gonbidatua Martin Aramendi. Kaixo, gabon, Martin. Gabon, Gorka. Bai. Bueno, lehenengo galdera, zein da Martin Aramendi? Ez da galdera erresa, Ia guztiak esaten duzue berdina, zera galdera erresa da. Bueno, hola, datu objektiboak emate aldera, Oain dela ia 56 urte, Ataunen bertan sortu zen
gizonezko bat, mutil bat. Bihar beteko ditut, 56 urte. Maiatzan 11 naiz. Etxean bertan jaio nintzen, nire garaian, nire adineko guztiak uste dut, edo gehiena behintzat, Beasainen bazen orduan San Miguel izeneko ospital bat, eta han jaio zirela, baina gu, Bai, nia jaio nintzen, Bai da, nire adineko gehienak ere bai, eta bakarren bat Donostin ere bai, baina gu bagenuen, gure bizilagun bat emagin lanetan eta aritzen zena, eta lausen idegea, eta denok etxean jaiotako gara. Eta, ataunen jaio, ataunen hasi, eta ataunen bizi naiz. Eta, gustora, eta pentsatzen dut, hil ere ataunen hilko naizela, ala espero dut, ez dakit. Nun hilko garen, baina, oixa. Eta, bitarte hortan, bakizu. Ikasketak, lana, eta baintxe bertan, zuk lehen sarreran aipatu duzun bezala, alkate lanetan ari naiz, orain dela 7 urtetik, eta ueman lehendakari, eta tarteka, berso batzuk epaitzea ere eta tokatzen zaitu haindik era batena ez jubilatu, baina zirkuito ofizialetik sariketetan, argi berri eta zaldibiko sin berde, eta horietan parte hartzen du, deitzen diat eta jute naiz. Nola gogoratzen duzu txikitako ataun? Nola zan? Ni gogoratzen dut, kalean denbora asko ematen genuela guk. Hori egia da, orain ez dakit, hori asko galdu da, ez dakit. Oain behar bada egoten dira kalean, baina daude, gehienak ez, mugikorrari begira, elkarrekin, baina beste, bakoitzak bere lagun hori dauka eskuan edo patrikan edo, eta horrek uste dut asko baldintzatzen dituela harremanak, baina gara hartan, guk kalean asko ibiltzen ginen, errekan asko ibiltzen ginen, denda eta komertzio askoz gehiago zegoen, nik uste kalean mugimendu desente handiagoa zegoela, batez ere aste barruan, oain ere aste burutan da, etortzen da jendea, eta taberna inguruan da ibiltzen da, baina orduan, bai denda, bai arrategi, bai kaleko bizitza astean zehar behintzat biziagoa zen, mugimendu handiagokoa. Eta garai baten, orain badakigu autobusa daola, baina garai baten ez zan egongo autobusik. Autobusa bazegon, baina ez orain bezain maiz. Hau da, nik uste zeudela, goizean 2 eta arratsaldean beste pare bat, eta kitxo, gero Esteiesa eta Bergaresa ere bazeuden. Esteiesa Donostira juten zana, uste Logroñotik etortzen zela, eta Bergaresa Iruñara, eta horiek ere baliatzen genitun batzutan, Donostira juteko edo Beasaina juteko ere bai batzuetan. Osea, que garai baten jendea askoz igual ezan gelditzen herrin, igual Beasaina juten zan, edo? Herrian ere gehatzen zan, egia da, orduan igual joera hundia genula, asteburutan da, parrandara eta Beasaina juteko, edo, niko gogoan de, oain gaztetxea edo dagon lekuan, Oargi izeneko leku hortan, lehen ere Oargi troska eta elkarte bazen, eta hortzegon mugimendu izugarria, osea, labur esan da zen, beste udaletxe bat bezala. Zeuden, ez dakiz ema komisio, kultur batzordea, ekonomi batzordea, eta bakoitza bere funtzionamendua zuen, ataunen futboleko liga bat zegoen. Futboleko liga bat? Futboleko liga bat zegoen, 8 futbola zen, eta ia herri guztiak parte hartzen zuen, hor zeuden auzoka, 10-12 ekipo osatzen ziren, eta guk hori begira pasatzen genuen, eta jokatu ere egin genuen, azkeneko urteetan, futbol zelaia etxeak egiteko kendu zuten arte, hor ibili ginen gure, lokatzetan, da lokatzak entzeko, dutxala joan aurretik errekara, eta errekan hanka garbitu, eta gero dutxala, eta polita zen. Gazteagoa ginen, eta oroitzapen polita ditugu, baina nik usteet bizimodu, ez dakit nola esan, autentikoagoa, sanoagoa zela ordukoa. Oraingo ere ez da txarra, ondo bizi gara, baina bestelako harremana ziren, bestelako gauzak egiten ziren, komunitatea sendoagoa zen, orain baino. Bai, esan duzuna Oargi, orain dela pare betet aukera izanun ikusteko herriarteko kanporaketan, egia esan, inoiz ez nonkan sartuta, eta asko gustatu ziditzaren, oroitzen zian, garai bateko gaztetxe moduko. Hori da. Bai, barrarekin, eta... Bai. Nola da oraingo ataun? Nola ikuste duzuzu? Asko aldatzen ari da, biztanleen joan etorri handia dago,
jende asko etortzen ari da bizitzea. Hemen izan genuen, orain dela 3 bete, gazte bat euskeraz itzeitena Ariel uste. Ariel, bai, Mendi Urkullukoa, bai, izan da, bai. Ariel Martínez, ez da? Martínez, bai. Bai, aldatzen ari da, eta bueno, nik uste denok ari garera aldatzen, esan dudana, orokorrean iruditzen zait, eta hau ez da tango kasua bakarrik, individualistagoa garela, geure zilborrari begirago bizi garela, hala ere, oraindik ataunek, lehen aipatu dizudan elkarte gintza indartsu horita, nolabait hori baduka, hor daukagu gentil baratze elkartea, urtero mitoaldia eta gentien etorrera eta ibialdi mitologiko antolatzen dituna, gauza asko egite dituzte eta horrek jende asko eta herritar asko mugiarazten ditu. Ataunik errek ere programazio oso zabala dauka eta horrek ere mugimendua sortzen du. Otsoa dantzataldea, lan ikaragarria egiten dute, hasi haurtxoetatik eta helduen taldera arte, eta badago mugimendua, baina ez garai batean ezagutu genuen kaleko bizitza edo kaleko bizi modu mugitu edo bizi hori. Eta orain esaten da asko gazteak eta isialdia. Orain dela noron bi aste, aukera izan nuen, bueno, gaina eske gutani oso gutxitan ikusten gara, baina ikusten garen edo kulturekin zatan edo lako mobiatan, eta justo azpeiten euskal independentisten topaketak eta zale bezan aixialdia eta gazteak, ez? Ze esaten da oraingo gazteak ez dakit aixialdea daukaten. Guk ere hor badaukagu gabezi bat, badaukagu gazteleku bat, eta egiten dugu alegina, hemen herriko monitore batzu kontratatu, eta han asteburu eta meintzat zerbitzua eskaintzen, baina bai iaz da bai aurten uste baino lehenago utzi barri izan diote zerbitzuari, baina azkenerako eguraldi honak eta hasten direnean, gazteak ja ez direlako joaten, nahiago dute, esan bezala, mugikorrarekin kalean egon, eta gaztelekura joaten direnean, baldintzetako bada mugikorra alboratu inbar dute, utzi inbar dute, eta hor badukagu gabezi landketa bat, nola erakarri, nola bestelako ekintzetan parte hartu arazi, eta uste ez dela haien errua bakarrik, uste gurea ere badela, ez diegulako programazio erakargarririk jartzen elkartzeko eta elkarrekin aritzeko. Eta, bueno, urregurte izango dira hauteskundeak. Bai. Horrein arte nola joan da legealdia? Ondo, bai, ni, bueno, lehen esan aipatu du, 7 urte da eramatzala, hau bigarren legealdia da, gu sartu ginen 2019ko ekainean, hauteskundeak izan ziren maiatzean eta ekainean sartu ginen, eta enituzke bereiziko bi legealdiak, orduan hasi genuen proiektuarekin jarraitu dugu, eta orain dela gutxi argitaratu genuen udalorria, eta aipatzen genuen bezala, eta ez da aipamen hutsa edo propaganda hutsa, baina proiektu handi edo potolo guztiak martxan dauzkagu, gauzatzear dauzkagu, eta seguru asko, datorren urteko hauteskunde horiek baino lehen, gauzatuta utziko ditugu. Eta proiektu handi horien artean dauzkagu, batetik San Martingo plazan dagoen Aierdienea edo botika etxea, gure eskuratu genuen eta hori eraberritzen ari geha, eta izango da, kultur zentro kultur sozial bat, bai? Gizarte eta kultur zentro bat izango da. Eta hor zer izango da, zer egongo da hor? Egongo da alde batetik, egunean zehar adinekoi zerbitzu bat emanei izaie, arratsalde arte, liburutegia bertan egongo da, eta gero badaude espazio batzuk, ez dakigu, gazteekin edo belaunaldi arteko jarduerekin edo nola beteko ditugun, oraingoz, hor lanketa bat egiteko dago eta betetzeko, ez ditugu leku itxiak egine, irekita utzi nahi dugu, gero hartzen duen forma hori eman ahal izateko. Beho izen proiektu onditako bat, legealdiz legealdi, nik usteet alderdi guztien programan agertzen zena botika etxea, eta bueno, azkenean aurreko legealdian erosi genuen, eta legealdi hontan gauzatuko dugu. Beste proiektu ondia, eta ointxe, baindala 3 aste hasi dira lanak, ura tratatzeko eraikin bat egitea. Zerata honen, ez dakit urik gaten dezun, gorka, baina gaur bezala euria zarra ari duenean, badezpada ez edan. Ura etortzen da erabat uertuta. Zikina etortzen da, bai,
eta ez dago, Goierri osoan dagoen bezala Arriarango zentro bat edo ur hori garbitzeko. Eta hori izan da beste eskari bat, behin eta berriz egin izan duguna, eta lortu dugu azkenean herrian bertan olako eraikin bat egitea, ur kontsortzioari da egiten, hori ere esan behar da. Eta, apirilan hasi ziren, eta ondo bidean, urte honen amaierarako bukatuta egongo da, eta pentsatzen dugu, hori datorren urteako martxan egongo dela. Eta hirugarren proiektu handia, gehiago ere badira, baina hirugarren handia, hola aipatzeko, hiri antolamentuko plan orokorra, APOA. Hau da, APOA egin gabe zeukan ataunek, arau subsidiarioak edo onartu ziren 2004 urtean, 2005 argitaratu zen, baina 20 urteotan asko aldatu dira gauzak, asko aldatu dira araudiak, gizarte aldatu egin da, oain adibidez, ez dakit, hizkuntzaren ikuspegia hartzen da arauak egitean, genero ikuspegia hartzen da, hori dena kontuan harturik aigea berritzen, eta hori ere, gaur bertan, gaur igandea da ez, ostiralean, agertu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialan hierarkia, lehenengo onarpena eman zaiola, eta 55 eguneko epe bat dagoela alegazioak aurkezteko. Orduan hori ere martxan, eta bidean utziko ditu da, baina hundiena behintzat horiek dira, proiektu diru aldetik eta herriari begira duten pisuagatik oso garrantzitsuak eta gauzatuta ikusiko ditugunak. Pentsatzen dut, eta ni beti ez da konparaketa egiten, pentsatzen dut, lan egiteko modua herri txiki baten edo herri Lazkao edo beste baten diferente izangoa. Ez dakit Lazkao nola egiten duten, baina nik ikusten dut, oso hurbil, pentsatzen dut Lazkao nere antzia izango dela, alkatea kalera ateratzen denean, hurbilduko zaizkiola, esatera arratoia ikusi dutela, edo ez dakit ze auzotan argiak ez direla pizten, edo olako bazeak. Gu saiatzen geha, talde bagea, eta erabaki esango nuke ia denak garrantzitsu guztiak behintzat taldean hartzen ditugu, eta saiatzen gara hauteskundetarako prestatu dugun herri programa hortan jasotakoa betetzen, beste kasu batzutan sortzen dira proiektu berriak ere, baina beti erabakiak taldean hartzen ditugu, bai onerako eta bai txarrerako. Eta saiatzen geha arlo bakoitzean zinegotziak taldetxo bat izan dezan laguntzeko eta lanak aurrera ateratzen denen artean alegintzeko. Takit, herri txikitan igual hurbilagoko harreman hori dago. Donostian segura aski alkatea ez da enteratuko. Amaran kale argi bat ez da bilela edo, hemen zu harrapatzen zaituzte edo zuzenean deitzen dizute mugikorrera edo etxera etortzen zaizkizu timber joka, hori ere bai. Hori ere bai. Zer uste duzu falta dela taunen? Falta, gauza asko, inkesta egiten badezu, lenguan izan nintzen ikastetxean, tarteka egiten ditugu bilera batzuk eta hango neskamotilekin egon nintzen, eta haien ustez, igerilekoa falta da. Igerilekoa nahi dute, eta non jarri? Hori da, non jarri, eta gero, baliabidez ere, egitea, behar bada ez da inbeste kostatzen, baina gero urtero ura mantentzea, eta langilea kontratatzea, eta hemen daukagun uda tiporako ere, ez da inbertsiorik onena. Dirua izango bagenu, beste udal batzuen neurrian egingo genuke, baina oantxe bertan, gu behintzat ez daukagu asmo hori. Eta bestela, falta, ez dakit, bide asko ditugu, baserri bide eta mendi bide eta asko, eta horiek ere, egoera hobean baleude, hobeto, ez? Gu ere denetara ez gai iristen, eta horra egea pixkanaka, urtero dirutxo bat inbertitzen bide horiek hobetzeko, baina hor egurzaleek eta horri biltzen diren kamioiek triskantza izugarriak egite dizkigute, eta asko kostatzen zaigu horiek txuko mantentzea. Eta lehen esan dizuan bezala, igual falta da herriko gauzetan parte hartzaileagoa izatea. Askotan antolatzen dituzu hainbat ekintza, ez dakit, orain dela gutxi, geureti sortuak programa horren barruan,
parte hartu dugu 2 urtetan, eta ekarri genitun 4 metraia, eta maila hondiko emankizunak izan ziren, 8 lagun elkartu ginen, antzokian, eta holako zeak, esate, hau garai batean, antzokia beti ingo zen, baina guain, hainbesteko eskaintza dago eta etxetik atera gabe hainbeste gauza egin ditzakezu, zaila egiten da jendea erakartzea zuk antolatzen dituzun ekitaldi horietara. Esango nuke jendeak gehiago parte hartzea. Lehen aipatu dut, elkarte batzuk dinamika oso ona dute eta horri eusten diote eta eus diezaiotela, baina beste arlo batzutan kamuts gabiltza eta kosta egiten zaigu jendeak parte hartzea. Herri biziago bat egitea. Eta galdetuko banizu atango leku bat? Zer esango zineke? Leku bat. Bueno, igual... Eta batzuk izkutuan egongo dira, orain di, atondarrek jakingo dute ez, baina kanpokoa datzenek igual ez dute jakingo. Leku politiak egia esan asko dauzkagu, bueno, aspaldi naiz izan, baina gaztetan askotan joaten ginen estudianteen potzura, ez dakit iritsi zaren, hor Bizarrustien dagoen putzu zoragarri bada, eta, bueno, bakit, azken urteotan modan ere jarri dela, jendeak ezagutu du, eta edo intxustiko iturriaren inguru asko gustatzen zait, edo gentil baratzeko tontorra ere bai, baditugu lekuak bai, eta, bueno, badakizu, mendia nahi aina daukagu, bai alde batera, atxurbi aldera, eta bai beste aldera ere, Ararar aldera, Agautz aldera, eta hor, txokoak eta ibilbideak eta bat aukeratzea zaila egiten zait. Eta nola ikuste duzu ataunen kultura? Kultura inbertitzen die? Bai, gauza asko antolatzea ditugu. Lehen esan dizu, batetik dago elkarteek daukaten programazioa, eta guk hori bultzatzen dugu, elkarte bakoitzak antolatzea ditun urteko jarduerak, eta hori izaten dira hitzaldi, bestelako emankizun, kontzertu, eta bestetik udala beak antolatzea ditu, gaur bertan ez dakit ikusi dezun kartela, baina gaur iragarri dugu Izaki Gardenaken kontzertua, izango dela, ekainean, hasiera batean apirilean izan bertzun, baina azkenean, errege kopako finala tokatu zen larun bat hortan, eta esan genuen, hobezela atzea, eta ekainaren 6an izango da, eta guk argi daukagu, eta lehengoan labur bira ez, geuretik sortuaken egin genuen emankizun hortan, aipatzen haitu ginean, etorri ziren Arruti anaiarrebak, haiek egin duten labur metrai bat aurkeztera, eta esaten haitu ginean, besteik ez bada, jendea etortzen ez bada ere, geuretzat antolatzea ditugu ekitaldiak, eta merezi du, kulturan inbertitzea, eta guk geuk, han elkartzen garenok, ondo pasatzea. Baina urtero, ez dakit, dirutan zenbat izango den, baina kopuru polita bideratzen dugu kulturara. Eta zu uste duzu kultura orokorki sustatzen dela? Jendea julten dara ikusten, o bakarrik julten da jendea emanaldi konkretu batzuetara eta gero... Bat natu zurekin, oso konkretuetara, eta guri asko kostatzen zaigu, buruan ditut, aurreko legealdian ekarri genuen gari. Ekarri genuen beak nahi zuelako hemen jo. Beak nahi zu? Jakin genuen anariren bidez hemen bizida Jon Eskisabel, badok eta gintzuna, eta Jon etorri zizekun esan ez, garik ataunen jo nahi dula, eta eta, jarri ginen adoz, etorri zen garita, antzokia ez genuen bete, eta petik jodu biru aldiz da, ez dugu bete, eta ekartzea ituzu ez dakit, punta-puntako jendea, eta esaten dizuana, kosta egiten da egia esan, antzokia ere ondixamarra dukagu, 270 lagunentza da, eta 270 lagun elkartzea gaur egun kosta egiten da. Oaintxe bertan badakizu zer gertatzen nahi dan, kontzertu, makrokontzertu hori daude modan, eta ematen du horretarako dagola jendea prest,
iragartzen da, egiten dugu gure esku dagoen guztia sarrera lortzeko, eta gero eta gehiago ikuste ditut salgai ere, sarrera hartuta ez doazenak, sarrera dozka sobran eta norbaiten nahi ditut, eta holakoak ere bai. Nik usteet biak daudela ondo, baina herrikoari hautsi bertzaiola, eta zirkuito txikiari, eta hor dagoen, egon beharko luke mugimendu hori, hori mantentzea denoi dagokigu, eta udalok eta elkarteok esfortzu bat egin beharko genukela, naiz eta nahi aina jende ez etorri, edo gu uste baino jende gutxiago etorri, hori hautsi martzaio. Bai, gero bestalde hori, lehen aipatu duzu ez, egiten da 2 urtez behin usteet, ez? Uztaien egiten da hori mitoaroa, ez? Antzeko bat basotik, eta hola. Ibilaldi mitologikoa, aurten tokatzen da. Aurten tokatzen da. Hori 2 urtez behin egiten da. Egiten da urte batean ibilaldi mitologikoa, eta hurrengo urtean jentien etorrera. Hoi da. Eta aurten tokatzen da, ez dakiz egunetan den, uztaileko bigarren larun bata. Uztailak 11 edo ez dakit, inguru hortan. Eta hori polita izaten da. Oso polita, bai. Kanpotik etortzen denak eta lehenengo aldiz ikusten duenak, Ikararria. Liuratuta bukatzen du, ibilbidea. Eta jende asko errepikatu egiten du, eta hor arazoa izaten da, etorri nahi duten guztientzat ez dela lekurik izaten, baina, urte batean ez bada, bestean lortzen du jendeak, eta merezi du, bai. Bai. Lehen aipatu dugu, lehendakari zela, noiztika? 2023ko irailetik, bigarren legealdi hontan, hautatu ninduten, gaina batzarra hemen izan zen, antzokian izan zen, eta hor ere laster beteko ditut 3 urte karguan, eta beste urte bat geratuko zait. Zer da UEMA? UEMA da udalerri euskaldunen mankomunitatea. Askotan jendea pentsatzen du elkarte bat, erakunde publiko bada. Erakunde publiko bada, bertako langileak funtzionaria dira, gehienak, idazkari badu, eta momentu hontan mankomunitatea osatzen dute 120 udalek. EAEko 3 probintzietakoa dira gehienak, Arabakoa bakarra, Aramaio, ez dago Araban beste herririk baldintza betetzen dituenik. Ze baldintza bete behar dugu? Baldintza dira euskaldunak gehi ia euskaldunak zatibi, euskaldunak gehi ia euskaldunak zatibi, horrek eman behar du 170, populazioaren 170. Eta hori ematen dutenek dute aukera UEMAn sartzeko eskaera egiteko. Eta gero mankomunitateak onartzen du. Nafarroan ere gehiago dauzkagu, eta 120 udalerriko osatzen dugu, eta erakunde nik usteet adierazgarria indartsua garela, euskararen lurgunea deitzen diogu guk, eta euskararen lurgunea kontuan harturik 360.000 hiztun biltzen dira, hor, eta UEMako herrietan, edo udalerri euskaldunetan produzitzen da, ekoizten da, egiten den euskararen kopururik handiena. Hau da, igual, euskaldun kopuruan, Bilbo batean, euskaldun gehiago biziko dira, banak hartuta, Bilbon ez dakit, 20.000 euskaldun biziko dira, edo gehiago, baina euskararen ekoizpenari dagokionez, udalerri euskaldunetan ekoizten da euskararik, eguneko euskararik gehien. Eta esan dute 120 gaudela, laster 120 bat izango dira, larun batean daukagu batzarra, gaina da udalerri euskaldunen eguna, baita, Otxandion ospatuko dugu, eta hor,
beste herri bat gehituko zaigu, Nafarroako Elgorriaga, 121 izango da. Eta, bueno, animatzea ditugu beste udalak, baldintza betetze dituzten beste udalak, baina oraindik sartu ez direnak, bat egin dezaten mankomunitatearekin, eta udalerri euskaldunen egunera, denak daude konbidatuta, UEMak antolatzen du, baina UEMakoak ez diren herrietakoak ere etor daitezke, ez dago arazorik. UEMa ze funtzioa betetzen du ikasturtean zehar? Orain dela gutxi arte, zentratzen zen batez ere udaletan. Hau da, ematen ziren zerbitzua udalei euskeraz funtzionaz ezaten. Aholkua edo... Hori da, bai, euskera plana egin, dokumentuak itzuli, langilei ikastaroak eman, trebakuntza ikastaroak, eta hori oraindik ere egiten da, Baina batez ere hortan zentratzen zen. Ze gertatu da? Azken urteetan, orain dela 8-10 urte ohartu ziren, udalak gutxi gehiago, euskaldun duta zaudela, euskeraz funtzionatzen zutela, UEMak udalak buruz hain naiz, baina herria, plaza, erdalduntzen ari zala. Herrietan geota gehiago entzuten zela gaztelania, eta hor egin zen gogoeta bat, eta erabaki zen, udalean ez ezik, udalerrian ere eragin egin behar zela. Eta udalerrian eragiteko, labur esan da, eta oso labur, proiektu desberdina dauzka, hainbat proiektu dauzka. Bat da, edatu programa. Edatu garatzen da ikastetxetan. Eta hor, saioak eskentzen zazkia, ikaslei, alde batetik, gurasuei bestetik, eta irakaslei. Saioak, azkenean dira, saio oso dinamikoak, diskurtsoak dira, alduntzeari begira. Jende horrek, entzuten duna, alduntzeari begira. Bakigu, behin esan da, ez dala bareita magikoa eta ez ditugula denak. Baina, sinesten dugu, esaten dugu bezala, xirimiri efektuan. Urtero, xirimiri aldi botatzen dizkiegu, eta batzuk bustitzen dira eta badu eragina. Hoi da edatu. Gero daukagu kulturartekotasuna programa. Hau da, etorri berriak ikastetxearen parte senti daitezen eta euskara ez da oztopo izan, euskara erdigunean jarririk, guraso horiek eta eskola komunitatean parte hartzeko programa bada, oso emaitza honak ematen ari dena, eta beharrezkoa gaur egon. Bi programa hauek lehen gu ibiltzen ginen, edo UEMako teknikariak ibiltzen ziren eskoletan eman nahian, gaur egun eskola guztietatik deika dauzkagu. Joateko. Ikusten dute behar dela. Oain dela 6-8 urte beharrik ikusten ez zuten bezala, oaindik hain nabarmena etzen bezala, oain ja denak ari dira kontuatzen, beharra dagoela, eta hor gabiltza, iritsi ezin da gabiltza, baina lan handia egiten. Hortaz gain, aisialdira begira ere, udalekuetako begiraleekin, egiten dira saioak, eskola kiroleko begiraleekin ere bai, turismoari begira bertatik bertara kanpaina bat egiten da, jartzen dira, maiko mantel moduko batzuk, euskerazko hitzekin eta itzulpenekin, eta horrek ondo funtzionatzen du, eta hainbat proiektu daude, importanteenak esan ditut, baina lan haundia, eta... Ez da makala lan, ez pentsa, Ikaragarria. Ikusiko bat zenu, gure teknikarietako bakoitzaren eguneroko agenda, hasi goizean, eta batzutan lartxaldeko 6-7 arte, guain ataunen nago, gero Idiazabalen, iluntzean zerainen, eta hola ibiltzen dira, bai. Itxasargi lagune. Azken urte hauetan, horraldia izan dugu, euskerakin, gora eta bera, epaiketak, eta... Nola ikusten du UEMa gai hau? Kezkatzekoa, Bai, noski, kezkatzekoa, eta tristea ere, bai, euskararen gaian ados jartzeko gai ez bagara, herri bezala nik uste jai daukagula, eta hor, ikusita adituek behin da berriz gogorarazi digute, aditu soziolinguistek, soziologoek eta gainerakoek, azken ikerketek agerian utzi dute larrialdi soziolinguistikoan bizi garela, larrialdi, baina erabatekoa, eta horri aurre egiteko neurriak ezinbestekoa dira. Eta neurrietako bada, lege babesa. Eta lege babesa gure eskura daukagu.
da ados jarri eta parlamentuan boto ematea. Hori bezain arresa, baina horatzean beste interes batzu daude eta bueno, ez dakit. Hemen familian gaude eta ez dakit. Igual denek ez ditut entzungo, baina beti esaten deguna, ez da, batzuk alderdia jartzen dute hizkuntzaren edo herriaren aurretik, eta nik uste oztopo nagusia hori dela. Bestela ulertezina da gertatzen ari dena. Bai. Ikustezu aurrean zain ez dakitu urren urtean zerbait konponduko dela, lege hori aterako dela bengoz. Ni berez oso, beti naiz oso baikorra eta beti pentsatzen dut, baietz ez, eta hala izatea tokatzen zaigu, eta hortan lanean segi behar degula hori lortzeko, baina lehen aipatu bezu, datorren urtean hauteskundea dira, eta ez dakit horrek lagunduko digun. Hauteskunde aldi horrek, beti daude, ez badira udaletakoak, jaurlaritzakoak, eta bestela estatukoak, europakoak, baina takit, pentsatu nahi du baietz, gai izan behar genukela, eta gaina, oain, dauden bi lege proposamen horien arira, parlamentuan egin den adituekin eta egin diren saioetan eta garbi geratu da, Katalunian eta Galizian ja babes hori badukate. Hemen eskatzen dana da, haiek daukaten babes hori ona ekartzea, ez da besterik. Eta ez dakit, ze gertatuko den, baina bueno, pentsatu nahi dut, gai izango garela adostasun horretara iristeko. Bueno, entzugu dugu Gorka Arbizuren etxe bat, eta azken gaia modun, txokontuak. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik zaldieroaren tirak atera dit eguneko lehen irria eskelak leitzen dabil gaztain ondoak imatzen jarri aurretik adaskak betiko kutxan gorde dizkit sugarrau guztiz inoiz itzalez dadin dizkit egunero gerratik itzuli banintz bezala da zerbait sumatuko zuen behar bada hogei arte zenbatzen ikasi du iloak zenbat urte dugun galdetu digu gauk zenbat urte da hori osaba zenbat
zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Da hitzez hitz, etorkizun. Bueno, asko gustatzen zaigu bertsoa, Euskaldunoi. Bai, noski, aspalditik eta bai. Bueno, ez dakit, ibili zinan bertso epaile urte mordoan, edo... Bai, ni uste hasi ginela 1989 inguruan hasi ginela, bai. Eta, bueno, hor ibiligea, urte batzutan gehiago ibiltzea tokatu zaigu, beste batzutan gutxiago, bai, hor tartean tokatu zitzaidan hitzetik hortzean ere kolaboratzen nuen, eta orduan epaile izatearekin etzen oso bateragarria, ze kazetari lana egitea tokatzen zitzaidan, da epaile, eta baina bueno, gero bai, hitzetik hortzera utzi ondoren igual izan ziren urterik gehien ibili nintzena 2009-tik, ez dakit, 17, 18, 19 hor, tarte hortan. Claro, bertso epaile izatea ez da erreza, ez? Edo erreza da. Takit. Erreza bada, gero epaile ona izatea izango da zaila. Eta ez dakit posible den ere gainea, epaile ona izatea. Ze batzu diotenez, bertso epaitzerik ez dago. Baina, bueno, bakizu, txapelketa gustatzen zaizkigu, eta sistemaren bat asmatu behar da, eta asmatuta dukagun sistema da, hori, 0-tik 10 puntuatu, epai mailan talde bat egoten da, denen puntua batu, eta hor ateratzen dana, txapeldun. Eta nik usteat nahi kondo egiten dala, egia da, batzutan, gora bera gertatzen direla, ze alderdi objektibo bat badu, epaietzak, neurria, eta horiek hankaluzea edo hankamotza egiten badu, berehala konturatzen geha, eta hori evidentea da, hori datu bada, edo errima kaskarra den, edo ona den, edo... Baina... Edo potoa. Edo potoa, hori da. Baina badu alderdi bat, eta alderdi zabalena da, alderdi subjektiboa. Hau da, gaiari ondo heldu ote dio, ondo erantzun dio, esan duen hori, eta hori norbeak pasatzen du bere galbaetik, eta galbae hortan daude, gure izaeraren, gure gustuen, gure tradizioaren, gure zea guztia hor dago, eta orduan bakoitzaren galbaea diferentea da. Eta orduan galbae hortatik pasatzen denean, ateratzen da nota hori, nik igual eman dio 8 eta zuk 6 edo 5, eta normalean nik uste txapelketa nagusietan eta finaletan da desente kointziditzen degula, eta hola ez dela triskantza hundirik gertatzen, baina batzutan saio berdindu xamarra juten bada, gertatzen da, gainera, puntualketak egoten dira, depende ze zaio, edo alde handia, edo alde txikia. Bai. Eta hor, hori, bertsolari batek, nabarmen hanka sartu aldin badu, zuk esan dezun bezala, potoak egin baditu edo, normala da, atzeago geratzea ez, denok onartzen dugu, baina, bestela, norberaren gustuaren arabera, beti, eta txapelketan, karo, mai ofizialean 7 epaile egoten dira gutxi gora bera, baina txapelketara doan entzule bakoitza epaile bada. Bai. Eta gero... Batzu gaina zate dute, baina hori zait iritsi edo... Edo hau iritsi zait edo, Zait iritsi eta nolatan lortu ditu hainbeste puntu, eta horrek esan, norbait iritsi zaiola, eta mundu apasionantea da bersoarena, eta asko gustatzen zait, eta ez nahi zoain nahi beste joate, baina badut asmoa, txapelketa nagusian saio batzuk entzuteko, eta nahi gehien lagunartekoa gustatzen zait gehiago, afari, hor. Hor ikusten da bersolaria, ze azken batean, jaialdi batean, txapelketa batean, ze kantatzea ditu, 8-10, txapelketan 15 igual, baina mai bueltako hietan, bakoitzak igual 60 berso kantatzea ditu, eta hor egiten duten bideo hori, eta nola egiten duten, eta hori bai dela, kitzikagarria. Bai. Gainera, petenet, ozinalde zarian ikusiko zen duen, hainbeste urtetan,
Bai, osinalden egon izan naiz epaile, bai. Bai. Ez askotan, finalean beti izaten da Pasko astean eta ohitura daukagu etxean kanpora joateko eta baina 3 aldiz edo finalean egon naiz eta lehen esandako Argiberri sarian eta osinalderako sailkatzeko dan Argiberrin eta Osinberden Zaldibian hoietan askotan urte zakit 10-15 urte badara matzator urtero joaten eta oain ere badukat saio bat lenguan deitu ziaten Bizkaitik eta lagun bate deitu zian da joango naiz lauki zen uste dut okerrez naiz ekainaren 21 igande arratsalde bada eta gazteen sariketa bat eta nahi dutela epaileak ere Euskal Herriko lurraldeetakoak izatea eta hala joango naiz. Nola ikuste duzu orain bertsoleza? Boom bat da edo erdiko bada edo... Nik uste boom ondi hori pasatu zela, gure gizarte likido hontan beste jarduera bada, badu garrantzia, eta batez ere txapelketa nagusia etortzen denean eta horrek arrotzen ditu hautsak, hartzen du presentzia, gero berriz ere bultatzen da berezko aparrera, bere apar neurri hortara, eta badu eragina. Da nik uste dut, baina gizartearekin batera joan da, aldatzen, bersolaritza ere, eta gaur egun esango nuke, gizartearen aurretik ere badoala zenbait arlotan. Gainera sariketa berria, herriartekoa horrein dela urte asko egin zute, baina horten berreskuratu egin. Lehen esan dut, 89an hasi ginela, eta uste dut orduan ere herriarteko izan zela. Bai. Gu herriarteko batean hasi ginen. Eta orduan zeuden herri bakoitza zeuken bere epailea, orain bezala, baina gero zegoen teorian epaile neutral edo antolakuntza jartzen zituenak, eta gu ginen horiek. Eta zarautzek irabazizun. Andoni Egaña, Mantxi eta Julen Zulaika uste du zirela Azpeitian izan zen finala eta han izan nintzen Izarraiz pilotalekuan. Ez nintzela berri uste gabean eroriko bibegi izpitzu eta aipatugu itxetiko txean ibilizinen zelako esperientzia izan zen? Polita, hasieran hasi nintzen asteburutan bakarrik eta nire lana zen esaten ziaten lekura joan edo afari batera, edo jaialdi batera edo dena delakora, edo sariketa batera saioa grabatu batzutan, ez beti baina gehienetan elkarrizketa batzuk egin bersolariei eta astelenean entregatu materiala eta esan aukerak eta egiten hon, nire ustez gonena hau eta hau izan da, eta pixkat esplikatu, entregatu materiala zintak eta idatzizkoa. Eta hola egin ditun, 3 bat urte. Eta gero eskaini ziaten redaktore hasteko, eta lan horretaz gain, asteburutako lanaz gain egiten genitun reportajeak eta holako gauzak. Eta polita, leku batetik bestea eta gustoko lanean aldaparik ez, gusto laritzen da bat eta asko ikasi nuen, jende zoragarriarekin lan egitea tokatu zitzaidan eta bersolariekin ere batzuekin behintzat harreman polita egiteko modua izan genuen. Gainera, dira da, ETV-ko alziratik, uste, bakarra irauten dona. Baliteke, zarrena izatea, O Serra García eta Josu Goikoetxea eta... Hori da. Ni hasi nintzenean aurkezlea zen Inigo Aiestaran izan zen. Kiroletan aritzen dan hori, horrek egin zituen 2 denboraldi edo. Eta gero hasi zen Josu. Baina programa bera esango nuke 1988an edo sortutakoa dela, eta urte asko dira. Asko. Eta irauten badu zerbaitegati da. Eta azken dut hauetan aurkezle diferente izan dira eta... Bain zea dabil, Michelena, nola du izena? Mirari Michelena, oi hartzu harra, eta ondo egiten du arkere, ondo. Eta galdetu benizun nola bi bertsoari guztokoen? Segun noiz, ez dakit,
Nei beti asko gustatu izan zaite gaina, baina, bueno, bain bersolari oso onak asko daude, Maialen Lujanbio, Araia Martín. Por cierto, ikuste duzu udazkenen hasikoen txapelketa nagusia Maia Lujanbioren azkena izango da? Ez dakit, baliteke, claro, Maialenek ere, ja, aurten ingo ditu 50 urte, uste dut, ingo ditula, bai, ni uste 76koa dela, eta ikusita aurreko belaunaldietan ze gertatu den, baina 50 urte buelta hortan normalean erretiatzen dira, eta urrengo txapelketan ja 54 izango dituzke, eta dakit, baliteke, hor, Mendiluze asko gustatzen zait, eta Iturriaga eta Elortza eta hoiek ere bai, eta hoiek ere ja txapelketari utzita daude, hoiek Maialen baino zartxagoa dira, baina gutxi, eta erretiatuta daude, eta ikusiko dugu, baina bueno, gazten artean ere, bat osonak, hor daude Iarregi Anaiak, eta jende oso ona dago, eta, bueno, gu gozatzeko prest. Bai, noski. Bueno, ez dakit zerbait utzi dugu esateko, nahi zen duna komentatu pizkat, edo... Bueno, gustu egon naiz, Gorka, gai asko jorratu ditugu, nire oraingo bizitzako, ez dakit, denbora gehien kentzen diaten gaiak behintza, bai, igual azken hau izan da, oain gutxien kentzen diana, bersolaritza, baina, bueno, saiatzen naiz, itzatik holtzera bendik ikusten dut, larun bat gauetan normalean etxean banaiz behintzat, saiatzen naiz, da bestela, sarean, tarte bat hartu, eta saiatzen naiz ikusten, eta ez, gustu egon naiz, usteet, elkarrizketa ondo landuta ekarri dezula. Bai. Eskerrik asko, gonbiatzeagatik, eta, bueno, segi hola xelanean, Bai, hola jarraituko dugu, eta bukatzeko, Esti Marquezen banan, aukeratuet bukatzeko, bitartean ondo segi eta segurazki leku bat edo bestean ikusiko gehala. Fijo, bai. Oso Martín. Urren arte. Bai, jo. Da funtsean, barre txikien auskortasuna, zoriona, da funtsean. Zubien musuen, zubi bilakatuz harremana. Itxatxirikan, gelitu zaizkit lazan denak banan. Besarkatu taskana zazu gauer dia iristea. Segi dezagun elkar maitatzen sekretuak isilean. Segi dezagun elkar maitatzen sekretuak isilean. Hemen esita edo? Bueno, hortxe izan dugu
Esti Marquez eta Banan izenekoa. Eta, ja bukatzera goaz, Kulturzaz irratsaioa, mila esker gurekin izategatik, eta bukatzeko, guretuet, Esti eta Mikel Marquezen oroitzapenak ez natuen dute. Bitartean ondo segi, eta hurrengo hilabete arte, aio! Bazela, zu eta bioka inpozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitutan alaita zoriontsu zinela. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren zaudela, ez zaudela, ez zaudela, ez zaudela. Esperantzari utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusio maitasuna izan daiteke mingotxkarratza gazia. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Muxulaz tanta